Euskaltelek edatzen jarraitzen du eta hemendik aurrera bere zerbitzuak eskainiko ditu Errioxan, Kantabrian eta Leonen. Errioxan bere marka propioarekin ezarriko da Euskaltel eta Kantabrian eta Leonen R marka erabiliko du, lehendik ere Galizian erabiltzen duena. Telecable marka Asturiaserako soilik gordeko du. Erkideko horietan guztietan 80.000 bezero lortu nahi ditu Euskaltelek 2020garren urterako. Katalunia ere ikusmiran du Euskaltelek. RAC asegurtxoarekin hitzarmena sinatu du eta RAC Tel Plus markaren bidez 0.000 etxeri eskaini ahalko die bere zerbitzua. Euskal Herriari dagokionez, Nafarroan ere bezero gehiago nahi ditu Euskaltelek. Iruña herrian eta hiri nagusietan esarrita, dagoeneko merkatuaren 8% du konpainia laranjak. Baina 2022garren urterako Nafarroko merkatuaren 20% bere ganatu nahiko luke. 150.000 bezero gutxiko erabera. Euskaltelek Orangeren sare fisikoa alokatuko du, besteak beste Kantabrian eta Leonen zabaltzeko. Orangerekin lortutako hitzarmenak edapen estrategia bizkortzeko aukera eman dio Euskalteli. Eta azkunde horrekin printzipioz, babestuago dago zegonaren bezalako erosteko eskaintza publikotatik eta bat egite operazioetatik.